Inklusioa da bizipoza, bai horixe, eta Seaskako integrazio taldeko kideak izango ditugu hemen, eta hainbat kasu pertsonal ere ezagutuko ditugu. Az gaitezen ba, eta esan dugun bezala, integrazio batzordeak ahalmen urritasunen bat duten aurrek inklusio osoan ikasi ahal izan dezaten egiten du lan. Aurrek hezkuntza egokia jaso dezaten eta euskaraz. Gurekin da, Christophe Texier. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Arratsaldeon, Christophe. Etxo ongi etorri. Hasteko, azalduko diguzu pixka bat zer den integrazio batzordea? Beraz, integrazio batzordea ikastolako guraso batzuek sortu zuten 1989an. Ahalmen urriko aurren eskubideak aldarrikatzeko batez ere ikastolan ikasteko parada izateko eta eskuaraz ikasteko parada izateko ere bai. Zeren eta orduan etzen deus egiten eta zailtasun batzuek zituzten aurrak ikastolatik baztertzen zituzten, egitura batzuetara bidatzen zituzten ikasterat eta eganezake zigorra bikoiza zutela, zeren eta egitura horietan emandako hizkuntza bakarra frantsesa zen. Beraz, haien lagunetik behesen zituzten egitura urrita batzuetara... Ez ezagun batzuetara, ez da? Ez ezagun batzuetara bidaltzen zituzten eta frantsesez ikasterat gainera. Beraz, aurra hauek integrazio batzorderik ez balitz, ezingo lukete ikastoletan ikasi? Ez. Zehaztuko dugu beraz, ikastolan ikasten baldin badute, euskaraz ikasten dutela bestela, ezingo lukete euskaraz ikasi. Bistan dena, bai. Eta beraz, hori lortu zuten aur batzuekin, lehenbiziko urteetan, 2005 urte arte, orduan, Frantziako legebiltzarrak urritasunari buruzko lege bat bozkatu zuen, urritasuna zer den ongi zehaztuz eta ahalmen urriko pertsonen eskubideak zeintzuk diren ongi zehaztuz ere. Eta orduan gauzak hobetuz joan ziren, benan ez ahas. Zeren, ez dakit behar badakizuen bezala, benan Frantzian legebiltzarrak lege bat bozkatzen duenean, estatuak berak ez du errespetatzen. Orduan lehen aurrek ez zuten eskubiderik, gero eskubideak bazituzten, banan estatuak parrean ez zituen baliabiderik ematen. Orduan, integrazio batzordeak estatua auzitara eraman zuen eskubide hori errespetatu arte. Eta hori zen 2010 edo 2011 urtean, hor inguruan. Beraz, arazoa zen eskubidea existitzen zen, bazegoen, baina ez zituen ordaindu nahi kostuak, ez? Estatuak ez zituen laguntzaileen kostuak ordaindu nahi. Eta orain bai. Geroztik, Eskunde Nazionalak hasi da pagatzen behar den bezala, eta orain errandezakegu horren egoera asko hobetu dela, beti badira gauza batzuk ongi biltzen ez direnak, adibidez lege horrek baimentzen du inklusioko gela berezi batzuk irekitzea ikastoletan, baina parean ez du ahalmen edo baliabiderik ematen. Beraz, integrazio batzordeak beti badu lana. Eta gero, azken gauza da, geroztik, ahalmen urritasuna zer den zuzen definitu gero. Eskubideak ongi zehaztuz zer diren gero. Kasuak asko zemendatu dira. Ez da lehen baino gehiago, gauza da lehen baino gehiago ikusten dira orain. Eta diagnostikoak ongi eta goizago egiten dira. Bai, aipatu duzu, urritasuna zer den zehaztea batzutan ez dela erresa, ezta? Eta agian, gertatu daiteke urritasun batzuk izatea, baina estatuak ez onartzea hori urritasun gisa? Ba, izaten alda, ala ere ongi markatua da zer den, lau arlo badira, fisikoa, psikologikoa, mentala eta azkena sentsoriara. Beraz, lau arlo horietan denak sartzen dira guti gora bera. Eskertuta zabate hasieran esan duzu, bideoklipagatik, Maialeni eskerrak eman dizkiozu, Anai Arreben artean egin dutelako kantua. Bueno, ikus dezagun Anai Arreben artean
bizipozaren barruan nola kontatzen duten, nolakoa den proiektua. Integrazio batzordea, iparraldeko ikastoletan ahalmen urriko haurrak beste haur guztiekin eskolatzen laguntzen duen elkartea da. Hezkuntzan inklusioa lantzen du. Ahalmen urriko haurrak izugarri ikasten baitu beste haur guztien ondoan. Bai eta beste haur guztiek ere ahalmen urrikoaren ondoan. Eta hezkuntzaren sekretua zer da ba, ez bada aurrek elgarren gandi ikastea.